Zer? Tia, baina nolatan egin diazu hau? Lastara, azalduko dizut. Azaldu! Ni atxaldero ega zikinei ate ezinik lano beha lortzeko tazu putakume honekin txortan! Aizu, iraindu gabe, ez dakizun horrekin ari zaren, Igual zai lehendakaria balin mazeare! Jota txikitu ingo zaitu! Ega zuzentzailea naiz! Ez zaitela pintuik importa zein zean! Ega? Ega zuzentzailea? Bai, hori da. Ze iruditzen nik titulua eman eta hemen gertatu den guzti hau ahazten badugu. Bai, nik oso ondo ulertzen ditut euskaldun zaharrak, Alukeria da bizitza osoan, euskeraz egin eta gero ega lortzeko batua ikasi beharra. Ederki zorratzen du, baietz, Ya lo creo, urnabil, aditzekin da. Ikeragarri kostatzen nahi zait, nork eta A ver, neo, entema kambiatzen ez, hasi, kabroia! Titulo emateko prestago. Titulo? Esaminen gabe? Bueno, orduan igual, ¿no? ¿De acuerdo? Osondo, dena konponduta. Vale, baina fuera, joain neo hietik, Zera, kontua da, zure emazteak eta biok ez dugula bukatu. Bai, sartu zarenean txortaldiaren erdian harrapatu gaituzu. Eta nik ez dizut ega erdia emango. Osoa emango dizut, ulertzen? Bueno, bai, teni zer egin behar bitartean. Begira, indarrak berreskuratzeko zerbait ekarriko bazenigu. Diok, ega puta hoi lortzeko hau den egin beharra. Eskerrak. Eta honena da oso urruti egongo dela ega zuzentzailea ez zarela jakiten duenerako. Hori bakarri balitz, ega ere ez daukateta.